Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Gaur bereziki pozik nago, oso gustoko ditudan bi egun ofizial ospatu behar ditugulako. Gaur maiatzak 6 akordeoiaren mundu eguna da, eta gaur maiatzak 6 filateliaren mundu eguna da. Bueno, Inigo, akordeoia eta gutunak, zuk egun honetan jaio behartzen nuen, Bai, bereziki asmaren egura ere badelako eta hori ere pairatu izan dudalako. Lasai, guazen pixkanaka. Inigo, hasteko, igo volumena. Hasteko, atuanaza. Aukera baldin baduzu noski izan ere maiatzako lehen asteartea asmaren mundu eguna izaten da. Helburua da, pazienteak asmaren arretarekin eta kontrolarekin implikatzea, egon daitezken arrisku faktoreak murriztea, eta pertsonei erakustea zer egin behar den asmaren balizko eraso edo krisi baten aurrean. Ezagutzen ez duenarentzat, asma arnasbideen patologia bat da, birikek behar bezala ez funtzionatzea egiten duena. Horren ondorioz airearen sarrera eta irtera ez dira kalitatezkoak, arnas aparatuaren kantura kronikoa dela eta. Esaten dute, oro har, asma duten pertsonak ahulagoak direla kanpoko faktoreekiko, hala nola klimarekiko, hautsarekiko, kearekiko eta sustantzia kimikoekiko. Baina bizitza guztiz normala egin daiteke noski. Osasunaren mundu erakundearen arabera, 235 milioi pertsonek dituzte asma arazoak. Bat pizteko argazkietan ondo nagola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu. Jarrai dezagun akordeoiaren mundu egunarekin. Egun hau 2009an sortu zuten Glasgow, Eskozian akordeoilarien nazioarteko konfederazioko ordezkarien 120. batzar orokorrean. 30 bat naziotako ordezkarien onespenarekin izan zen eta data zehazki akordeoiaren patentearen egunarengatik aukeratu zuten. 1829an Cyril Demian organo eta piano egile armeniarrak akordeoia asmatu zuen Bienan. Handik gutxira iritsi ziren moldaketak eta Demian berak uko egin zion patenteari 1835an. Gurera ere iritsi zen instrumentua, musika herrikoitik kulturainoko bidea eginez. Eta Euskal Herrian dozenaka soinu jole handi utzita. Pepito Jantzi, Isidro Larrañaga edota Enrique Zelaia bezalako izenetatik, Iñaki Dieguez, Maria Zubimendi, Gorka Hermosa eta beste hainbat soinu joletara. Gertu ere baditugu gureak. Oso gertu. Eta esan bezala, filateliaren mundu eguna da baita ere. Filatelia zigiluak, gutunazalak eta bestelako posta dokumentuak bildu, sailkatu, erosi eta edo saltzeko artea da. Baita posta historiaren azterketa ere. Greziako filos, maitale, zaletasun, maitasuna, esan nahi duena, eta atelia aldez aurretik esan nahi duena, hitzetatik dator. Eta zergatik gaur? Bada gaurko egunez jarri zelako martxan lehen zigilu ofiziala, Penny Black izenekoa. 1859ko maiatzaren lehenengo egunean sortu zuten erresuma batuan, eta maiatzaren 6an erabili zen lehenengoz. Zigiluak Victoria erreginaren irudia zeraman, diseinurako lehiaketa bat egin zuten eta 2000 proposamen jaso zituzten. Hala ere, etzen irabazlerik izan, eta azkenean 1827an egindako medailoi batean oinarritzea erabaki zuten. Sortu zenetik ekoizteari utzi zen arte, 78 milioi zigilu egin omen zituzten.
Eta kalkulatzen da gaur egun 1.000.000 geratzen direla. Bildumagileentzat altxor bat. Postale bat izkribatu zidan stop. Ene urte betetzea zelako stop. Iloba eta bide batez bere seguru etxea konseilatu nahi zidalako. Ziur naiz noizbait zigiluren bat eskini diotela akordioaren mundu egunari. Herrialde desberdinetako posta zerbitzuek betiko izen dituzte egun berezietarako zigiluak. Hurrengo efemerideari orduan zigiluren bat eskainitzen diote bai edo bai. 1978ko maiatzaren 6an, Frantziako gobernuak setio egoera ezarri zuen herrialdean ikasleen iraultzak eragindako istiluen ondorioz. Langabezia gora eta soldata bera zioa zela eta Sorbonako ikasleak mobilizatu egin ziren. Horrez gain, Vietnamgo gerraren aurkago ekintzengatik Nanterren atxilotu zituzten ikasleen askatasuna eskatu nahi zuten. Unibertsitatearen disiplina batzordean deklaratzera zioa zela ikasleek manifestazio egin zuten eta poliziak bortxaz erantzun zuen. Elkartasuna herrialde osoan zabaldu zen azkar batean eta ikasleei langile mugimendua batu zitzaien. Papá, cuéntame otra vez ese cuento tan bonito de gendarmes y fascistas y estudiantes con flequillo y dulce guerrilla urbana en pantalones de campana y canciones de los Rolling y niñas en minifalda. Papá, cuéntame otra vez todo lo que os divertisteis. Eta begira, ze beste efemeride 1979ko maiatzaren 6an, hau da gaurko egunez, Deustoko Unibertsitateko ikaslek boikota egin zioten Amerikako Estatu Batuen Armadako musika bandari. Ikasleek Vietnamekiko elkartasun oihuekin etentzuten kontzertua eta militarrak musika emankizuna etetera behartu zituzten. Jankiak kanpora ere oihukatu zuten bertaratuek, gogoratu behar dugu garai hartan Frankok Amerikako Estatu Batuekin 1953an sinatutako itunaren ondorioz 4 base Estatu Batuar ezarri zituztela Espainiako estatuan. Maite du gure herria, taskatasun euskia, itzale egiten digu horrek baina kantua dugu alaia. Maite du gure herria, taskatasun euskia, itzale egiten digu horrek baina kantua dugu alaia. Tira, baina guk ez dugu boikotik nahi, irratsaio lasaia nahi dugu Inigoren egun ofiziala ospatzeko. Ez da egite egun ofizialak, baina hemen datu historiko asko eman ditugu eta gurekin ditugun lehen bigun bidatuak hola adi begira genituen. Ospakizunetan badakizue konpainia izaten dela garrantzitsuna eta gaur gure lehen bigun bidatuak Aitor Azurki eta Itzola Arroyo dagoeneko gurean ditugu memoria historikoaren giroan murgilduko gara eta dagoeneko Pegi lankideak etxeko lan batzuk utzi dizkigu, galdetu behar dugula pertsona konkreturen baten inguruan edo, beraz, eurekin egingo ditugu gara maikarako bitarteko minutuak. Bestetik, Leire Barrero ere gurean izango da, komunikazioan aditua da eta komunikazio konstienteaz, komunikazioaren garrantziaz eta azken egunetako gertaeretan komunikazioak izan duen protagonismoaz ariko gara berarekin. Maia Lenteiabidek anakronismo musikalaren bigarren atala aurkeztuko digu, eta gu arekin azterketa egiteko prest gaude. Eta nik Met Gala azitzengo dizuet, gu leu geunden bitartean New Yorkeko Metropolitan Museoan festa egin dute museorako dirua lortzeko. Denbora gutxi eta gauza asko, beraz, az gaitezen. Maiatzak 6 ditu gaur eta asteartea da ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin Julen Goikoetxea horbe gozo, aspaldiko, egunon? Baita zuei ere. Zuekin Goiuri ezeiza arandia zuetzara aspaldiko. Egunon. Egun ere hemen.
Hizketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 9:33 du, maiatzak 6, goizak 10:16 minutu, gu 3 urrengo minutuetan 5 eta urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Adimenak xederik gabe burua zu begirada ziez besten beldur ez alzaude zugatibu elkar gurutzatzen diren gorputzak ukitzen ez diren harimak Arima Soulen berrienarekin, azken aste hauetan, aste santu giro ez egonkor hauetan, hemen batzuk oporretan ibili garen honetan, agertu da denbora Arima Soulen berriena, Makala, Lidia Insausti eta konpainiak, gainera biare egingo dute diskurkezpen berezia Donostian, eta tira, emango dute ezagutzera dagoeneko aurreratu dute, no? Eta guk egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu gorko saioa, eta Julen Goikoetxe Arbegozo, zuri dagokizu lehena. Prest dauzkazue, Aita Santuaren konklaberako zuen kinilak? Bai. Guanik ez. Bai. Da, garbi daukazun hori izango dengo, Juri? Ez daukat garbi, baino hor badaude izen batzuk, eta aipatu dituzte, zein diren... Dari Yankiak kinelatik erori zeu? Zein da Daddy Yankee? Existatu den, pentsa, Aita Santua estatu batu balitz, Daddy Yankee izango zela. Guapissimoa iruditu zitzaidan. Ez da nerea, Twitterren... Ez Daddy Yankee hor dago, eta Daddy Yankee bada... esaten dute Daddy Yankee aukera asko dituela. Eta ez da progresisten ez da. Ez. Yankia da, izu. Garbi baldin badaukazu, apustu txiki bat egin. Egin dute, apostua, eta egin da daukat. Egin da daukazu. Baina badakizu ez dut egin Aita Santua nori izango den, ez da hori apostua. Baizik eta zenbat egun beharko dituzten aukeraketarako. Eta zenbat esan duzu? Nik esan dut 4. Francisco Aita Santuarekin 3 egun izan ziren. Konklabeak 3 egun iraun zituen. Nik esan dut oraingoan 4 izango direla. Ikusten dudalako oso banatuta daudela. Progresistak oso progresistak direla eta kontserbadoreak oso kontserbadoreak direla. Dena Eliza Katolikoaren barruan, Oda, progresistak ere kontserbadoreak dira. Baina nahiko banatuta daudela eta orduan iruditzen zait zailagoa izango dela urten eta 4 egun izango direla. Eta egin dut apostua eta beste pertsonak esan du 5 egun. Eta orduan, Jantzita dago, Gaian jantzia dago. Nabilerani konklabearekin... Olatu aparrean. Olatu aparrean. Met Galarekin bezala? Gehiago. Gehiago. Pentsa, eskatuela urte batzuk gainera, Met Gala egin zuten Eliza Katolikoak modaren munduan izan duen eraginaren inguruan, eta hor nastu ziren konklabea eta Met Gala, eta orduan, orduan bai olatuaren aparrean. Pentsatu, Met Gala goiurirentzako dela mokadutxoa, amaiketakoa. Baina konklabea da... Bater nagusia. Gabonetako afaria bezalakoa bai. Goiurin, aukera da, beste apusture matik gine baduzu, eta udan ere maite duta, Ordiziago taberna batean, prestatu dute katalogo txiki bat, hautagai guztien datutxo batzuk biltzen dituena, eta porra moduko bat egin dute,
Fumata blanka ateratzen denar arte egin daiteke apustua, beraz joan zaitezke bertara, ikusi hautagai guztiak, zein gustatzen zuen, eta 3 euroko apustua egin da, porran sartzen zara, eta asmatzen baduzu, zakoa zuretzat. Hautagaiak 133 dira. Bai, prestatu dute. Ze prestatu dute, eta zalpena bakoitzaren zako? Zalpe luzea ez, benetatu batzuk izango dira. Epa, Julen entrevistan nahi dugu, jende horrekin. Bueno, bideratuko dugu, akaso konklabea bukatu egingo zego entrevista lotzerako, baina saiatuko gara. Ostean ere izan daiteke. Bai, bueno. Eta gero ospakizuna egongo da, fumata txuria eta apar txuria, kaineroa ezin gelditu edo horrelako... Aizu egontzen behin 3 urteko konklabe bat? 3 urte behar izan zituzten, aita santua aukeratzeko. 3 urte? Bai. 3 urteko konklabe. Horrelakorik esan. Hautagai batzuk hilko ziren, tarte horretan, ez? Nere konklabe tolerantziak ere muga batzuk ditu. Kanpoan ibili naiz eta pixka deskonektatuta, baina etorri eta berriz ere matrake golarekin ari dira denak, ari zarete. 2 urte honekin ezingo dugu igaro. Muga jarriko diogu gabonetako kantoi bezala goiuri. Vale, ados. Ta zine muga zenbat egun. Ekainera arte asko jota. Vale. Etxeazu 2 urte euki honekin, Ez. Nolez, 4 egun ondo dago, hori da, nire maite dut hori da. Oso nahi dut zaite, konklabearen bueltan antolatu duten porra hori, beraz handauzkazu hautagai guzti buruzko datutxo batzuk, eta gero, behin zure favorita daukazunean, 3 euroren truke, apustutxo bat egiteko aukera daukazu. Beraztegin iten zuten taberna batean turrarekin, eta zuk... Hori leku askotan egiten da, hori nahiko ikoa da, ez? Bai. Nik horrela ez dut ikusi, emate zizuen liburuxka bat. Bakoitzari liburuxka bat hori proagoa da, bai. Emate zioten, eta gainera jartzen zuen, etapa bakoitzan hork irabaziko duen. Zuri tokatzen zitzaizun liburuxka bat. Liburuxka ia zuen zure porra. Hoi da, bai. Eta orduan gero beste datu batzuk zeuden baita ere, baina bai, oso pro gainera, zu tabernara joten zinen, eta etxera bultatzen zinen liburu batekin. Turraren izen guztiak, eta horrela ikasi nituen nik. Pataki eta hauek. Horrek gogorara zen dit. Nor esan duzu? Pataki. Alessandro Pataki. Ondo, bai. Pataki. Elsa Pataki zemuz da bizitzango juri ondo. Oso ondo. Estatu batutan bizi da? Ez, Australian. Australian egia da. Goiuri zure maite duta kontatu beharko diguzu. Ez dago zu prest. Ondo, zora garri. Nik badaukat prest nerea Julen, eta ez dakit ikusi duzun, badago bideo bat bueltak ibili dena automobilismo lehiaketa batean, uste dut estatu batuetan gertatu dela hau, ibilgailu bati kubierta atera egin zaio. 200 kilometro orduko abiaduran, bihurgune batean zertxo baita atera asfaltutik, eta hor asfaltoa eta lurraren arteko koskatxo horretan, ez da hondi izaten baino, gurpilak kolpetxo horretan, indu, askatu. Eta gurpilak jarraitu du, biratzen, eta 200 metro beranduago gurpila berriro sartu da, janta barruren. Uste dut, ez dakiz zenbat milioi, bilioi aukeretan, estadistikak, 0, ez dakiz zenbat mila 0 bat, eko aukera ematen duela hori gertatzeko, baina fisikak albidetzen du. Inertzia badago, pilotuaren abiadura kuadratu da gurpila horren abiadurarekin, eta gurpila joan deskuitara, berriro sartu da. Ulertu dudan, neumatikoa desjantatu da, eta berriz jantatu da. Ez dut ikusi, baina ikusteko badaukat. 30 aldiz ikusi nuen. Ikaragarria. 30 sartu zen. Goiuri zeizarandia pentsatu lozu zure maite duta. Bai. Esan behar dut, maite dudala ez beti, baina orokorrean usaimenaren gaitasuna edukitzea. Ze gaur gertatu zait, dutxatzen ari nintzela eta aurrekoan erosi nuen nahi gabe txampu bat, ez zudan erabiltzen, normalean. Eta, konfundituta hori erosi nuen, eta gaur erabili dut lehenengo aldiz, eta txampu horrek dauka usai berbera, berdina, nik udalekuetan erabiltzen nuen txampuarena. Eta orduan, batean dutxan egoen begiak itxita, eta txampuarekin, eta sentitu naiz nengoela udalekuetan, eta pentsatu dut, ze gaitasuna, eta ze lotura dagoen usaimena, eta horitzapenen artean, eta horixe, ere maite duta. Ze gorra, gero itzulera,
begia zabaldu eta Bai. maiatzak 6, euria eta lanera joan behar. Goizeko 6ak eta... gaizki, dena gaizki. Baina guraldi hona atorrela, ez da? Ozakit Ikerri Barluzak zer esan duen, baina... Ez aldu zentzun. Ez dut entzun Ikerri Zer esan Barluzak duzu zer esan duen. arratsalderako ona datorrela esan dutela. Nire kuadriak WhatsAppean esan du baina... Horren Ez da oso fidagarritasuna. hori da. Nik uste dut ulertu dutela, hemen harinez baiestatzen, bai, temperaturak 13 gradutan errendituko zirela. Beraz, oso ona, Osa, gezurra esan didate. ez dakit. Ados. Bueno, onaren interpretazioa ere lausua izan daiteke. Ados. 13 gradu eta guzkitan, 18 euritan baino zoriontxoko bizi da jendea. Hori Kaso, egia da. horri deitzen diote ona, baina Hori egia honek da. ez dakite guzkia. Zaiz esan dizuten goiuri, baina gaur eguerdiko 12etan Ikerri Barluzia muruaren iragarpena aktualizatu beharko dugu. Arratsaldeako ona dator, izan dira hitzak. Bueno, eskertzen dugu zure kuadriaren mezu zientifiko hori gurera iritsi dena. Da zure kuadriaren baikortasun ere. Ez, nahi bali maduzu, Ikerri Barluzia muru meteorologoari esango diogu oporrak arditzala, eta zure kuadriak emango dizigula parte meteorologikoak nahi zirratian. 3 hitz, arratsaldeako ona dator, listo. Marka da gero, aizue, ze uste duzu, gure gaurko gonbidatu maite duta eskatu beharko diegula. Bai, noski. Nik uste dut honezkero Ba, dinamika... Ulertu dutela, ez? Bai. Ba, Aitor Azurki eta Itzola Arroyo, egunon eta ongitorri bioi. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Ezertan murgildu horretik eta mamian sartu horretik zuen maite duta jakin nahi nuke. Maite duta zabala da, nahi duzuena izan daiteke, ikusten duzu programaren dinamika, oso serioa edo oso txolina, denak balio hemen. Ba, harrapatu baituzu, jokoz kanpo. Aitzol, botazu, venga. Hau zer da, Iniesta, ez, asistentziak ematen hemen. Igolako zerbait. Ba, orzakit, dola, bote prontoan botata, goiurik esan duen usaimenaren nik dastamenaren ba, ez dakit, faktore hori edo behintzat, ba, hori gustoko dut, oso xibarita naizela jaterako eta edaterako garaian, eta bakaso dastamenaren potentzia hori, ez? Jo, eta akaso, Aitzola Arroyo izango da oso kafezalea eta gu kaferik gabe gaude bigarren kafean. Ez. Ez zara kafezalea? Ez, garagardo zalea bai, kafea. Nola ez, kafea dan dezuta, neatore baino lehenu. Zalea, ez. Zalea ez. Eta kroketak, gustatzen zaizkizu? Bai, kroketak bai. Vale. Hemen inguruan badago taberna bat, kroketa... Gero pasapartea. Hola. Hori da, gero paso parte. Aitor da zuri, denbora eman dizu dagoeneko Aitzolek, maite duta pentsatzeko. Nik esan dezakedena da, kaferik ez detela edaten. Ez dute kaferik edaten, hortaz, malo. Osea, zure maite dut eza izango litzateke Hori da, kafea. maite, hori da. Buah, oso ondo. Bai. Nere taldean. Nola izaten da, ez zaite fidatu 3 kontra esan ez dituen, eta kafea maite ez duen pertsona bat. Ba, ez gara asko ere, Ez, ez. Kaferik edaten ez dugunik. Ez, oso gara gutxi. asko, bai, oso Oso gutxi, bai. Zorionez etzarete asko. Bauaz aurrera, goizeko 10:29 minutu oraintxe, naiz irratian zuzenean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gazte ziren, aske ziren, langile ziren, darro zeuden. Ozeano zabal batean hasi dira ikertzen gure hurrengo bi gonbidatuak. Memoria historikoan adituak eta arituak dira, baina batez ere pasioz begiratzen diete gure iraganei. Iragana bakarra ere ez delako. Iraganak adar asko ditu eta basoak ez ditu denak erakusten. Eurak aletzen dihardute. Bilatu, aztertu eta argitara ematen. Hasi zenian, Aste gutxi dira Gipuzkoako Foru Aldundian ekimen memorialista zabal bat aurkeztu zutela. 1936an gurera iritsitako 100 voluntario internazionalista baina gehiagoren ikerketa. Liburu handuko dute ikerketaren ondorio eta ikaspenekin, baina esan da bezala, prozesu zabal baten egitasmo zehatzagoak aletzen hasiak dira. bitartekoak urriak ziren. Fasismoaren aurka borrokatzeko etorri ziren gerraren lehen egunetan gurera eta gaia euskaldun gehienontzat erabate ezaguna da. Ikerketak beraz ezagutza nahi du ekarri argitara
eta herritarren entzule zareten hoien laguntza ere behar dute, azalduko du aurrerako. Aitzol Arroyo historialaria eta Aitor Azurki kazetaria gurean ditugu entzun dituzen bezala, baina berriz ere ongitorria emango digu. Ongitorri bigarren kafera. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta baina aipatu dute, hemen ez da egit, itxaso zabal bat, ikerketa zabalago bat, eta horren barruan aletzen hasi zareten zatiak. Ez dakit argitara ematen hasi zareten informazionekin sentsazioa baduzuen ere, itxaso zabal hori pixkat infinituare badela, ez? Memoria historikoaren gai honek etengabe emango lukela ikerketak zabaltzen jarraitzeko, eta pixkat bertigo horretan zabiltzaten, pixkanaka, ez? Adarrak erakusten, ez? Bai, bertigo horrek gustuare ematen du hortaz, maite dut, laket dut hortan ere zer daiteke, ez? Pixka bat ikertzea eta, bueno, pixka bat aritzea artxiboetan bilatzen, begiratzen, ariai tiraka, bide berriak urratzen, luzea da, zabala da, itxaso ozeano handiak dira, baina zoragarria dira bertan arraun egitea, edo igeri egitea. Aitzol, arnaz pixka bat ematen du ere ez, hastea, lehen ale horiek erakusten joatea, gizarteratzea, eta eraberean esaten nuen bezala pixket gizartearen laguntza hori ere eskatzean, ikerlaria bere ilunetik argitara ateratzea, ez? Bai, bestela oso frustrante izango litzake azken finean guk gure esparru lanean edo ikerketa garatzen dugunean, ikerketa horrek fruituak edo emaitzak ez baldin badut ematen ere, guretzat ere gogorra izaten da, eta bentsat kasu honetan ere, beste behin badaukagu ez, itxaropen bide berri bat ireki zegula, ahanzturatik berreskuratu nahi ditugun historio, pertsona eta historia gertakari guzti horiek, ez? 100 gora historia, baina esan da bezala bakoitza bere historiarekin, historio ezberdinak, anitzak, amankomunean borroka antifasista. Baina atzean nahi adina daska, ez? Bai, hori da. Bakoitza bere izena biztena zuen, bere ibilbidea, bere familia, bere lagunak, eta hori guztiari gara pixkana ateratzen, aletzen nolabait esatearren, ez? 100 gora, 120, 130, 100 gora izena bizen ditugu da bilduta, inkluso euren ibilbideak ere bai nola etorri ziren gurera, abuztuaren 8, 10, 12 etorriko ziren lehengoak, nola etorri ziren taldeka, ez? Orain arte pentsatzen zelako, orain arte historiografiak kalkulatzen zuen 60, 80 bat zeudela, baina bazirudien bakan batzu zirela, nola baita esatearren bakarrik etorri zirela, antolakuntzari gabe, ideologia zehatzi gabe, edo nahi zehatzi gabe, ez da? Etorri zirela abentura zale gisa, eta ez demostratzen nahi da, ikerketa honek ere, nolako persona hauek antolatuta zeuden, eta etortzen ziren oso argi zeukaten gauza batera, faxismoan aurka borrokatzera, demokraziaren alde, eta askatasunen alde. Eta Aitzol, hor argi geratzen da, alerta bat ere bazegoela, 1926ko abuztua aipatu da Aitorrek, nolabait internazionalismoa ari zen, nazioartera begira zegokion bezala, eta prest segituan borrokarako. Bai, noski, Europan ja faxismoaren gorakadako 30. hamarkadan ja goia jotzen ari zen, eta ona etorri ziren horiek bazekiten hemen mundu gerratearen aurrekari beti aipatzen da, ez? Campo de pruebas bat izango balitz bezala, eta beraiek ere borroka honen parte izan nahi zutela, pixkat faxismoa gelditu bazekitelako gero Europan onelako beste adibideak gertalitezkela, eta hala gertatu zen. Gainera, gutunetan inkluso, beraiek aipatzen dute, Abraham Gostinsi, gero aipatuko dugun batek ondo esaten du, ez dutela begirale soiak izan nahi, bertara etorren nahi zutela, ona etorren nahi zutela, borrokatzera eta esku hartzera, ez? Horria demostratzen nahi dira motibo bat, xede bat edo zio bat, ez nola besatarren. Bizitza anitzak atzean, jatorriare anitza zen, nondik iristen ziren bereziki edo? Guk identifikatuta dauzkagunak, Frantzia, Belgika, Aitor bestela zu gero buelta eman, Frantzia, Belgika, Italia, Suitza, Polonia, Alemania, Austria, Kanada ere bai, baten bat, solte, bai. Eta... Bai, horiek izan dian, dozen erdi bat gutxi gora bera, alegia anitza, bai. Beraz, baziren. Eta historio horietan batzuk bereziki atentzioa eman dute. Gaur, pegilekuna lankideak, amarretako lekuko pasatze horretan, eta izo inigo, galdetu Aitzol eta Aitorri Ester Ziberberren inguruan, estutxaren inguruan. Bai, estutxarena zoragarria da, izugarrizko. Guretzat izan da pixka bat, abia puntua, ez nola besaterren, emakume bakarra momentuz dokumentatuta, ona etorritakoa, gurera etorritako Euskal Herrira borrokara, voluntario gisa atzerritarra, bera judutarra zan, komunista eta poloniarra.
hogeita urte gutxirekin, medikuntza ikasten ari zela Belgikan, estatu kolpea ematen dute faxistek Espainian, eta berak, behatz altxatzen du. Hala esaten du baina bere testigantzetan bere semeak eskatu zion amari hil baino lehenago, semea da George Waisan, liburua bidazteko eskatu zion amari hil baino lehenago idatze zala, testu batzuk orduan dakigu lehenengo pertsonan bere amak esplikatuta nola izan zen ibilbide guztia, ez, eta gurean zoragarria da Euskadin daukan ibilbide borrokalaria. Zoragarria, impactantea eta oso deigarria. Emakume bakarra momentuz, dakigula, akaso baten bat gehi egongo zen, baina momentuz dokumentatuta lehenengo egunetik, abuztutik bertatik nola etorri zen, nola metraiadore bat heldu behar izan zuen, bera mediku bezala etorri zen, oso deigarria da bizitza salbatzea etorri zala, bere kidea dizkide batekin, Abraham Gostinskirekin, baita judutarra, baita 20 piko urte zituen, komunista ere bai, eta bien arteko ibilbide zoragarri hori oso potentea da gurean bukatu zuen, emakumeak Durangoko bonbardaketaren lekuko izan zen, bertan egon ziren fusilamenduak ere ikusi zituen eta kontatzen du lehenengo persona nolakoa izan zen kontu hori, esaten du ere bai, orain badakit zer den gerla, ezta, fusilamenduak ikusi ondoren, Legution Araban zegoela ere zauritzen dute Bilarrealgo bataia ospetsuan Eusko Jaurlaritzak harrapatu naizula berriz ere Gasteiz, eta bertan erizain zela, gudari bat hartatzen ari zela beso batean zauritu zuten, eta egunkari baten ere atera zen zauritu emakumea, izugarria. Eta bukatzen du Bilbon, Mujeres izeneko aldizkari antifascista eta feminista batean korresponsal, erreportari atera kontuak, izugarria. Ibilbidea ja bakarrik gurean, zoragarria da. Eta orain dokumental bat egiten ari gara, horren inguruan, batez ere gurean, gero ja erresistentzian ere aritu zen nazien aurka, bukatu zuen konzentrazio esparru batean, esterminio zelai baten ere, izugarria, baina guk gurean orain zentratuta dokumental batean ari gara, are audiovisual produktoreekin eta jotake, baina ekimena zabala da. Bai, ekimena oso da zabala. Horrelako kasuetan aitzole, Ester Ziberberg estutxaren inguruan ari gara, euren iraganetan zertzegoen, pentsatzen dut, ikerketa hori egingo zenutela ere, ez? Ona iritsi dira, baina horretik zertzegoen, ze militantziatan zegoen jende hori, nola zegoen saretuta, nola lortzen da eunda luze pertsona, batean ez, hain erreakzio azkarrean Euskal Herria iristea borrokatzera. Kasu hauetan, gehienak edo behintzat identifikatuta dauzkagunak internazional komunistaren barnean kokatzen ziren, Estera Ziberberg Gotizki eta Belgikoko taldeak bertan baseuden Belgikako alderdi, langileriaren alderdi barru horretan, eta beraiek basekiten, beraiek klandestinitate gora zertzen, armak egitza zertzen, propaganda, agitazio eta propaganda hori guztia zertzen, baina denak kaldo de kultibo hortan arituak ziren, izan Belgikan beste batzuk Alemanian Alemania naziak indarrean zeuden. Italian zer esanik ez, Mussolinirekin, dana bai. Gehintxuenak erbestean, ez, asko erbestean zeuden personan prestuak ziren. Beste batzuk ez, baina bazutela pixkat konpromesu edo militantzia antifascista klandestino horietatik, eta beste hainbat ere ez dugun aipatu ere, lehenengo gerrate mundialean ere borroketan arituak, nagusiki frantziar jatorrikoak, baina badaude ere hori aurretiko esperientzia militar hori ere bazutenak. Alegia, jende prestua zen eta bazekiten zertara zetozen. Konparatuta, hori niri borrokalari gudari bizar batek esaten zidan, Mateo Balbuenak esaten zidan, voluntade edo energia edo gogo eta disiplina handiagoa zutela atzerritar hauek konparatuta hemengoekin, ezta? Ja, prestuak eta beste ibilbide borrokalari bat zeukaterako. Errex uztartu ziren, euren indarrak, euren erresistentzia hori eta bertan zegoena, akaso jakituria gutxiagoko erresistentzia hura? Bueno, normalean egia da, atzerri edo nazioarteko internazionalista hauek, beraien bataioi edo komando txikietan antolatzen zirela, gero egia da aurrerago, adibidez, bataion perezagua batean ere nahastu egin ziren, Eusko Gudarostearen barruan ere, bazegon Europa bataioi motorizatua, Europa nomenklatura jarri zioten, bertan segolako internazionalisten sare edo egun gehiena, eta lagin horren lehenengo asteetan behintzat Gipuzkoari dagokionez modu autonomoan edo behintzat beraiek beraien antolakuntzaren kabuz funtzionatzen zuten, gero egia da urritik aurrera eta Eusko Gudarostearen sortzearekin eta bataioi horietan batzen edo multzokatzen zituztela, orduan lehenengo asteetan ustartze hori
ba ez da horre normala, adibidez Irungo frontean bai, Irungo frontean denak nahiko modu antolatuan zeuden nastuak, batzuk puntxan, beste batzuk erlaitzen, eta hor ematen da heterogeneitate hori, baina gero ja urritik aurrera ja Eusko Gudarosta sortzearekin bat, hor ja dena unifikatzen da, ez? Aitor, aipatu duzu, aste hauetan, ikerketa honek, ikerketa hildo berriak ere zabalditzakela, horregatik aipatzen nuen lehen, ez? Infinitoa edo amaiezin izan daiteken ikerketa batean ari garela. Kasu honetan, ari gara, 36an iritsi ziren, voluntario internazionalista hoien inguruan, 36an iritsi ziren, historia asko atzetik eta historia hoitako batzuk aletuko ditugu, baina nolabait ikerketa kontestu zabala hori zein da, nondik abiatuta, iritsi zarete zehaztasun hauetara edo. Bai, gogoan dut, orain dela urte asko, 2015an nola Miguel Usabiak atera zuen Flores de la República izenekoa, eta bertan ja aipatzen ditu hainbat internazionalista, bertan ja zantzu batzuk ematen dizkigu, eta horrekin piztu zitzaigun nola esatearen bide berri bat, ez da, zen internazionalista gura jende atzerritarra, zer da, antolatuta gainera, oso ideologia zehaz batzuekin, gogo nahi batzuekin, eta ari tiraka ondoren, Aitzolak eta biok erakusketa bat antolatu genuen Gipuzkoako Foru Aldundiarekin 2019an okerezpa naiz, eta Salamankan ari ginela ikertzen, ikerketan bertan bidera ateratzen itzaizkigun izen gehiago, atzerritaren izen gehiago. Eta niko gogoan dut, esaten niola Aitzori, nola da posible izen gehiago? Junginen biltzen, ondoren pandemia etorri zen, pikutara joan zen dena, eta ondoren pandemia pasa ondoren, orain konturatzen ginen, inorketzuela hori aztertu, inorketzuela hori ondo ikertu. Orduan esan genuen, honi heldu behar diogu, gogor eta tinko, guazen anzturatik ateratzea hauek guztiak, eta aldegun gehiena berreskuratzera, ez, gaurkotzera. Historia txiki horietan, aipatu dugu Estutxarena, hor dokumental bat ari zarete osatzen, liburu horrek ere Albertaniaren eskutik izango du, ez dakit 2026ako edo euskerazko bertsioa. Hori da, gure helburua da, esan dizuan bezala, ekimen baten, hainbat ekimen dauden, beste ideia zabalago baten pean egotea, eta zentzu horretan bai, nahi dugu Estutxa gazteleraz, euskara itzuli, semea ere bai, semeak 83 urte ditu antxe bertan, Estutxaren semeak, Parisen bizi da, George Waisan, oso tipo inteligentea, oso konstiente da, bere amak egin zuenaz, eta Euskal Herrian, saiatzen ari garena ez, berreskuratzen bere amaren historia, eta berriz idatzi du liburua, esaterren konpondu ditu gauza batzuk, zuzendu ditu gauza batzuk, eta pasa digu berriz ere bertsio gaurkotu bat, eta hori, ari gara oentxe bertan. Gainea, itzaurrean eskerrak emate ditu, Euskal Herria buruz aipatzen du, nola mugimendu hau sortu. Azkenean, Aitzol eta biok hemen nola esaterren bozera maile batzuk, gure atzean ere bai jende asko dago laguntzen, bolondrez moduan, pixka bat, Estutxak, Jorsek eta jende guztiak egin duen bezala, bolondrez gisa, taldeetan antolatuta bultzatzen, ez, helburu baten alde gauza bera da, haure bai, eta hori da pixka bat helburua, ateratzea, berreskuratzea, bai Estutxa, eta bai atzerritar hauek guztiak, torri ziren doainik, voluntarioki, asko eta asko hemen hil ziren, uste merezi zutela, ezta. Horre aipatu dituzue azken aste hauetan ere Aitzol, Belgikako 3 troskistak, hor bada beste historia, nabarmen edo azpimarragarri horitako bat, ez? Bai, hori Amsterdameko ISG artxibategian topatu genuen, gutun ineditoak ziren, eskuz idatzitarakoak. Hor badaude Luis Boulanger, Pierre Zabitz eta René Pasque troskistak, laugarren internazionalekoak zirenak, eta beraiek oso, guri behintzat atentzioa deitzen zigunez, beraien eskuizkribuetan, nola ze maila politiko, ze maila intelektual, ze maila ideologiko, filosofiko zuten, eta 22 urte zituzten. Hau da, gaur egun pentsa ezina izango zen, edo behintzat gu dugun ikuspuntu hoitatikan, urruti topatzen dugu, ez? Baina beraiek ere abuztuaren azkeneko egunetan ona iritsi ziren, eta irailaren lauean, behin Irun kolpistek okupatzen dutena, Luis Boulangerrek azkeneko gutuna bidaltzen du Belgikora, eta bertan parte ematen du, nola René Pasquek obus batek jotzen duen zuzenean, eta bere gorpua desagertu egin zen. Pierre Zabitz zauritua zegoen ja Tarbesen, eta berak ez duela beste erremediorik eduki, Avenida Zubia pasa, eta hemen behintzat, faxismoaren aurkako borroka hoietako esperientzia gertakari bezala kontatzen du, eta kontatzen du ere beraiek irautzaren amets ideologiko edo filosofiko horretan
berak iraultza hemen ez zuela ikusi, berak ikusi zuela gehiago erresistentzia militar bat kolpisten aurka, baina iraultza hori ez zuela ikusi, eta egia da, kuriosoa da ere, nola beraiek Andreu Nin politikari katalanari ere, gutunak zuzenean idazten zizioten eta bazuten erlazio zuzen hori, baina beraiek testigantza hori ematerakoan, bai balioan jartzen dutela erresistentzia, esate dute beraiek gaindituak zeudela, armamenturik eta muniziorik ia gabe, antolakuntza falta, eta kontran zutenak, azken finean, beraiek profesional militarrak zirenak, haien aurka burrukatzea ia ezinezkoa zela, eta beraiek beranduago, gero Katalunian, iraultza egiten edo, saiatuko ziragatik ere, beraien amets idiliko hoietan ere, tinko jarraitzen zutela, ez? Egia da, garaiko giroaren, testu inguruaren, oso adibide garbiak eta potenteak direla, ez da, nola deskribatzen duten dena euren gutunetan, garai hortan zeukaten prosarekin hori askotan aipatu dugu, garai hortan zeukaten poesia moduan idazteko, edo, lilura horrekin ez. Ze garrantzitsua erresistentzia baino, ze garrantzitsua ere testigantza horiek jaso izana, utzi izana, pentsari ginen gaur esaten ez, filateliaren nazioarteko eguna dela ez, gutun horiek, posto horiek, ze garrantzitsuak izan diren, pixkat, zuen ikerketa hobek osatzeko, lan hori nolabait irudikatzeko eta visualizatzeko zer izan zen, ez? Bai, oso garrantzitsua dira, eta zentzu horretan horregatik egin nahi genion herritarrei, jendarteari eskaera, ez? Dokumentuak, argazkiak, inkluso testigantzak, ez? Oso konstiente garelako, ezin garela gauza guztietara heldu, baina behintzat bai eskatu, ariren bat berriz ere tiratzeko, edo bide berriak urratzeko, dokumentuak, testigantzak, inoiz ez dakizulako, herritarrek eduki dezaketen pistatxoak, ez, zertzeladak. Bai, funtsezkoa, ikerketa horrelako, ikerketa baterako, gutunak, dokumentuak, inkluso testigantzak, funtsezkoa dira. Horre, aipatzen ari garen honetan, badago aitzola dibidez, nire aitona kontatu zidan behin egontzela eta arek eta beste, hortik abiatuta, dokumentu fisikoagoetara, eta bestela baino askotan, ez, ahoz transmititu diren testigantza horiek ere zuentzat baliozkoa dira. Bai, eta gehienak edo topatu genitzazken bakan horiek ahozko memoria edo ahozko transmisioetatik etorriko dira. Oso zaila da, familia edo esparru pribatu baten barnean horrelako dokumentuak topatzea, baina izan daiteke, adibidez, badakigu helgetan belgen posizio bat bazegoela horra metralladora batekin, Irunen ibili zirela, Andoainen ere, orduan badauzkagu lagin txiki batzuk, eta igual bertako baserrietan edo bizi izandakoak, hoien oroitzapen edo lagintxoren bat eukitzea gaur egun ere, badakigu ere berandu gabiltzala, ia hurren urtean 80. urte hurren beteko da, ez dakit belaunaldiak 2 edo gutxienez ia 3. belaunaldiaren bidean goaz, berandu goaz, baina seguraski oraindik ere zertzeladaren bat edo topa genezake bide honetan. Bai, azkenean Fred Berenzi idazleak ere esaten zuen, historia txikiak askotan historia handian eragiten duela, eta frankotan inkluso zehaztu, berak aipatzen zuela determina zehazten dula, hori nahi dugu honekin guztiarekin ere, historia txikiek, letra larrizko historia hori ere, eragitea hortan. Askotan, informazio hauek ere hiriburuetan egon daitezke, baina landaren moan ere asko izan dira, ez? Nik gogoan dut hemen kontatuta, ez? Nola han bomberenea denaren gaineko auzoetan eta hor el francés izeniko tipoa zegoela, eta hori ibilitakoa zela brigadista eta internazionalista, eta nola etortzen ziren Frantziara bidean ere iesi eta korronte elektrikoaren kablei jarraiki nola iritsi zitezkeen, eta askotan, baserri giro eta landaren horietan ez gertatzen zirela, pixkat ilunago, pixkat itzalago zebiltzan ibilbide horietan informazio horiek, ez beraz, horrelakoak dituenak edo ekar ditzala, eta konta iguzen nola jarri baroten zuekin ere harremanetan zeinen bidea. Hori da, telefono bat jarri dugu martxan, eta eraberean ere e-mail bat, telefonoa litzateke, irakurrezake? Noski baiet. Telefonoa litzateke 665-4-7-5-2, errepikatuko dut, 665-4-7-5-2, eta e-maila oso horreixa internazionalistak, euskeraz, abildua gmail.com.
Ados, eta askotan esaten dugun bezala entzuleok, momentuan ezin baduzue hau barneratu, askotan egiten duzu eta ondo egiten duzu. Gure txatera, gure emailera, gure informazio bidetara idatzia izue lenguan irratian, eguerdi partean aritu ziren internazionalisten inguruan, eta nik badaukat, bai, gu jarriko zaituztegu Aitzol eta Aitorrekin harremanetan, eta hartara zuen informazio hori ere eurengana iritsi daiteke. Aitor eta Aitzol, baditugu minutu batzuk azken hausnarketaren bat egin nahi baduzu, ikusi dute Aitor Arna sartzen eta pentsatu dut. Honek, badu oraindik zerbait esateko? Bai, esan nahi nuen uste dute merezi duela, ez da lan hau egitea zergatik, beste gutun hauetako batean, hori Kabran Gostinskik aipatzen zuelako, pasionere ere idazten dio gutun bat, eta lehenik eta behin esaten duena da Euskadiko borrokalarietako bat nauzu. Eta irutzen zaigu oso potentea dela zergatik, bere burua gure tar daukalako, ez? Hemengoa Euskadiko borrokalarietako bat nauzu, hori irutzen zaigu. Horregatik bakarrik, ja merezi dutela, ez? Berreskurapen hori, oroimenarena, gure tartasunera ekartzea gaur egun ere bai, ez? Merezi duelako, agazturan zeuden horiek, gure egitea, gure Euskadiko borrokalarien arteko beste batzu bezala, ez? Zure negar malko Aitor Azurki eta Aitzol Arroyo, plazer bat izan da zuekin bigarren kafe hau hartzea. Aipatu dugu, ozeano zabal batean hemen, adaxka batzuk ari garela nolabait aletzen, eta uste dut aukera emango digula, behintzat Aitzolentzat beste kafe bat hartzeko, badakigulako Aitorrek ez dituela gustoko, baina plazera sartuko zaituztegu, ikerketak aurrera egiten jarraitzen duen enean, eta informazio berriak dozkezuen enean, ze benetan liruragarria egiten zaigu egiten ari zareten lan hau. Ozeanotik zeru izartira, izarra zen eta internazionalismoaren simboloa. Eskerrik asko bikote. Eskerrik asko zuri. Kare hotzak, edota kare goriak, norkera bakitzen ditu, gorpuen kategoriak. Nekez galdetzen du ariztiak, zerrote du honetik gaiztiak, eta zer txarretik ongiak. Minek ez aldu mine materi, nori egiten dio kalteri. Aritzaren memoria, berde zientzita zetozen, gorri horiak, odola pozo induzien, baskofobiak, gorrotoak dauzka itxuekin, isilik dago aritxulekin, ez daukagatzik ogiak. Naizainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Aritzaren memoria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1.
Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Goizeko 10:56 eta hemen batzuk lo gutxi eginda dabiltza. Bai. Ego Juri? Bai. Zeuk dizu, gaua parranda giroan? Ez da parranda giroan izan, egia da, bueno, astelena, maiatzako lehenengo astelena, gau garrantzitsua izaten dela New Yorken. Eta nik beti, egun hau, ez dakit, arretaz jarraitzen dudala, baina lo egiteko asmoa nuen, Ez pentsa, nik lo egiteko asmoa nuen. Kontua da, goizeko 4etan esnatu egin naizela, nire gorputza esnatu egin da, eta pentsatu dut, ara, agian nire gorputzak badaki zerbait, eta orduan aritu naiz ikusten streaminga eta zuzenekoa, eta Met Galako alfombra urdina, etzelako gorria urtengoa, urdina izan da, loretxoekin, eta horixe ikusten aritu naiz, badakizu zer den Met Gala? Inigozuk jakin behar duzu dagoeneko azaldu dugulako aurreko urteetan. Bai. Jakingo zenuke azaltzen? Met Gala da Metropolitan Museoaren, nik ezagit oso ondo zergatik dirua bildu behar duen berez kriston aurrekontua aurrikusten diodan museo batek, baino egiten du gala bat bertara dirua biltzeko, eta bertan gala hortarako badago nolabaiteko dress code berezi bat, alegia gai konkretu bat zeinaren inguruan artistek, gonbidatuek, pertsona ezagunak diren hoiek, edo beraiekin kolaboratu nahi duten diseinatzaileek egiten duten egokitzapen artistiko bat, esango dugu, ze bada arte bat, euren jantziak egon daitezen, nolabait, lerrokatuta urte hortako gaiarekin. Oso ondo inigo. Gero esango duzu entzuten entzaitu dela, Ez. Oso pozik nago, oso arro nago. Julen, ulertu duzu? Hitz berberak erabili behar nituen, justu. Bai, kontua da maiatzako lehenengo astelenean izaten dela urtero, eta, bai moda eta bai jantziteria eta historia gustoko dugunontzat interesgarria izaten dela, bereziki Iñigok aipatu duen gaiarengatik urtero izaten duelako gala honek gai bat. Eta urtero saiatzen direlako pertsonak, telebista aurkezleak, aktoreak, musikariak, idazleak, diseinatzaileak saiatzen dira gai horri lotutako jantziak eta erakusten. Eta urtengoa bereziki interesgarria izan da, ze gala honen 88 urtetan, lehenengo aldiz, arraza jarri dut erdigunean. Eta berezia izan da, beraz aurtengoa, lehenengo aldia da, horretan direla, eta aurtengo gaia izan da Black Dandies. Hau da, dandy kontzeptua, baina pertsona beltzetatik etortzen dena. Hau beti oinarritzen dira liburuetan, ikerketetan, eta Monika orain abizen ez zait etorriko, baina gero begiratuko dut, ikerlari batek eta antropologo batek idatzi zuen ikerketa lan bat, kontatuz nola Estatu Batuetan pertsona beltzek jarraipena eman zioten dandy estiloari, eta trajeak, eta nola pasa ziren, esklabutzatik askatasuna lortu zutenean, nola gerora aldatu den, eta gero jantziterriak ze eragina izan duen kulturan eta historian, eta baita arrazakerian ere, eta horretan oinarritu dira aurten, orduan, jendea oso urduri zegoen, ze, bazen garaia agian horrelako gai bat erdigunean jartzeko, baina hankasartzeko ere aukera
asko ematen dizkizu gaiak. Segiton jarriko ditugu adibide batzuk eta kontatuko diguzu Goiuri zeinek nolabait asmatu zuen eta zein geratu zen pixka bat hankamotz, edo hanka sartuta ez dakit hankamotz gera zaiteken. Bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan Oñatze Izpuru lankidea dugu eta segiton jarraituko dugu zuekin. Oñatze Izpuru, egunon? Egun honen eta entzule guztiak, bai, lehen, Nafarroko Unibertsitate Publikoan, tuterako fakultatean, euskara perfila eskatzeagatik lanpostu batzuetarako UGT-ren salaketaren berri ekarri dizuegu, eta gaur, eta orain gaiarekin lotuta, beste kontu bat. Gipuzkoako aldundiak berriz ere Espainiako auzitegi gorenera joko duela iragarri duelako lan deialdi bateko eskakizunak defendatzeko. Kontu aztera da, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak, zaharretxeak kudeatzeko kabia organismoak ezarritako hizkuntza eskakizunak baliogabetu zituen epaia berretsi zuela atzo, eta hala, Gipuzkoako aldundiak horren kontrako helegitea Madrilen jarriko duela iragarri du. 3. epaia izango da beraz, Espainiako auzitegi gorenak aztertuko duena. Donostiako epaitegi bat izan zen lehena, kabia organismoaren hizkuntza eskakizunak neurriz kanpokoa zirela ebatzi zuena, aldundiak helegitea jarri zion, eta atzokoan auzitegi gorenak, auzitegi nagusiak berretsi zuen, orain esan bezala, Espainiara joko du. Hoiek horrela, oraindik balio gabe dago 54 lanpostu horiek egonkortzeko foru erakundeak abiarazitako prozesua. Erakundeak kudeatzen dituen egoitzetan euskerazko B2 maila eskatzen da lanpostu gehienetan, baina bada ere B1 maila ezarria dutenak ere. Balio gabetutako deialdian propio 59 lanpostutan ezarri zituzten hizkuntza eskakizunak eta lehen sententzia haren arabera euskeraren normalizazioa maximalizatzeko nahiak langileen eskubideak urratu zituzten. Langileen eskubideak eta hizkuntza eskubideak talka egiten jartzen ari dira UGT eta Komisiones Obreras sindikatu batez ere azken aldi honetan, eta horren ondotik ari dira sententziak edo epaileak hizkuntza perfilen aurkakoak ateratzen epaitegiak. Duela gutxi jakin dugu ere, 19 urteko mutil nafar bat atxilotu dutela asteburuan Valentzian, taldean sexu eraso bat egitea leporaturik, gainerako 3 atxiloturikoak errioxarrak dira, guztiak epailearen esku zituzten igandean, eta behin-behineko edo kautelazko neurriekin aske utzi emakume bati ukituak egiteagatik ikertuko dituztela esan dute, esan bezala 19 urteko nafar bat dago erasotzaileen artean, ustezko erasotzaileen artean, eta behin-behinean aske utzi zituzten asteburuan. Azkenik esan, itzalaldi ditxozozko horren bueltan, ikerketak dakizuenez oraindik martxan daudela, eta ikerketapean daude itzalaldiaren sorburu izan daitezken 3 gorabehera. Gehitu berri den 3. gertakaria, itzalaldi orokorra baino 19 segundu lehenago izan zen. Iberiar penintsulako hegoaldean, Espainiako gobernuko sistemaren operazio lantalde jakinarazi du, 3. gertaera hori krisiaren sorrerarekin dagoela loturik, eta etete hori 12 eta 33ko gertakari nagusia hasi baino 19 segundu lehenago izan zela. Talde honen eta red elektrika sistemaren operadoren arteko bilera berri bat deitu dute. Gaurko eta ikusiko da ze ondorio eta nondik sortu zen itzalaldi hori ea argitzen duten, eta erantzunkizunik beti ere izan ote zen. 11 minutu lagunok, hauxe beraz momentuz kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatze Izpuru, erdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, guk aurrera jarraituko dugu zuekin. Eta Liza Minnelliren ahotsean joango gara New Yorkeraino, ze Goiurik esan da bezala, gau pasaztu egin, baina loa eskasa gaur gauekoa, Met Galari begira. Badaukagu gure rankintxoan Goiuri, zeintzuk benetan nolabait asmatu duten janzkerarekin eta zeintzuk ez? Uste dut lehenengo aldia dela, eta uste dut hau ez dela luzaroan errepikatuko, baina asmatu dute gizonek. Bai, Eta hau ez da inoiz gertatzen ez Oskarretan, ez zinemaldian, ez Cesar sari, Goya sari, eta horrelakoetan, orokorrean emakumeek izan presio estetikoarengatik edo izan aukera gehiago existitzen direlako, beti emakumeen gain jartzen da ardura hau, eta emakumeak izan ohi dira, hobekien. Nolait distira estetiko hori ematen dutenak? Ematen dutenak, oraingoan gizonak izan dira. Egia da, gaiak ere, hori eskatzen zuela, eta gaia oinarritzen zela janzkera maskulinoan. Trajeak, gorbatak, amerikanak, txaketak, horrelakoetan oinarritzen zen, eta
eta egia esan, aurten bai, gizonek sekulako estetika erakustaldia egin dutela, eta aizu erakutsiko dizuet baten bat, zer iruditzen zaizuen. Bagenekien, bazuden izen batzuk, bagenekila ondo joango zirela, ez? Adibidez, Pharrell Williams, abeslaria Happy abesti dituzozkori abesten duena. Pharrell Williams beti izaten da modarekiko berak badu lotura eta bada diseinatzailea bera ere, eta antxe agertu zen lehenengo tarikoa izan zen, eta bazeraman horrela perlaz jositako txaketa bat. Eta txuria. Eta orduan bagenekin orduan hau ez da sorpresa izan. Bagenekin Pharrell ondo joango zela jantzita eta gaiarekin lotura izango zuela, baina beste batzuk sorpresa ere eman dute, eta horren adibide da orain erakutsiko dizuedan Kabi. Kabi eduki sortzailea da, bera italiarra da, ustet Keniar jatorrikoa dela, eta berak sare sozialetan bideoak egiten ditu, horrela hasi zen, tontakeriak igotzen, eta horren, Met Galara gonbidatu dute, eta ikusi ezin duten entzat kontatuko dugu, badarama, asmatu dut, baina kontatuko dizut nola doan jantzita, badarama traje gris bat, baina agian hemen garrantzitsuena da trajean poltsikoko ordulariak. Traje gris bat, esango dugu, linea diplomatikarekin. Osondo. Linea diplomatika txuriarekin. Txuriska edo gris argiarekin, mitzador kontraste egiten du. Eta trajeak badu barrutik txalekoa bera. Txaleko hortan zintzilika 20 bat boltsikuko patrikako erloju. Eta horren gainetik nolabait traje osatzen duen txaleko eta galtzaren estetika igualeko amerikana. Eta haren gainetik badarama, baina erdi jantzia doan. Erdi jantzita. Olako gabardina grisargi bat. Eta sombreroa. Hori da. Egia da inspirazio iturri izan dela askorentzat Andre Leontali zendu zen, tamalez, bera izan zen Vogueko editorea, eta modaren munduan, urratxe asko eman zituen gizon afroamerikarra bera ere, eta bera izan da askorentzat inspirazio iturriat, eta Andre Leontalik beti kapak eramaten zituen. Horrela, kapa luzeak, eta orduan pentsatzen dut gabardina alde batetik soilik eramateak eta oso luzea izateak, hori izan dela pixka bat omenaldia Andre Leontaliren kapa horietara. Horrela oso luze, baina hau da adibide bat, baina gehiago ere baditut. Trilby sombreroarekin, hori ere esan behar dago. Esan behar dugu, aizu txapeletaz ari garenez, Benito aipatu behar dugula, Bad Bunny bera ere antzen, bere urtea izaten ari da. Bira mundiala eman du jakitera. Badago jendea ja erotzen. Uste dut Euskal Herritik gertuen Bartzelona izango dela agian, uste dut Bartzelonan arituko dela, baina jendea txoratuta dago Benitorekin, eta atzo joan zen txapelarekin bera ere, txapela marroia, eta omen da Puerto Ricoko estilo berezi bat, bertakoa. Oso koherente bere azken disko eta bere azken tematikarekin. Hori, eta hango txapela tipikoa omen da, eta hori iraman zuen, eta gero baita marroiez jantzita, eskularruak, brotxeak, boltsa oso handi bat. Niretzat handi egia, baina agian zentzua du berak hartu duen inspirazio iturri horietatik, eta hortxe Benito, Bad Bunny ere, oso ondo jantzitakoen artean. Eta egia esan, nik esan dut gizonak izan zirela agian distiratxoenak atzo, baino egon ziren baita ere, beti bezala, eder eta pain, eta bereziki tematikari lotuta joan ziren emakumeak, eta adibidez Zendaia da horietako bat. Zendaia asko gustatzen zaigu hemen, aipatu izan dugu, ez dakit, Euforia eta horrelako telesaietan ikusi izan dugula, eta Zendaia, ez da lehenengo aldia ikusten duguna traje horrela estilo maskulinoa duen traje batekin, baina atzo joan zen, goitik bera txuriz jantzita, prakaluzeak, jakaluzea, dena txuria, gorbata, Pamela txuria, oso 70ko
70 hamarkadako Bianca Jagerren oso estiloan, eta oso antzekoa, eta oso eder, baina Zendaia beti joaten da txukun, beraz, hor ere sorpresa gutxi baita ere, adibidez Lupita Nyong'o aktorea, bera asko gustatzen zaigula baita ere, ikusi genuen 12 Years of Slave pelikulan adibidezan egintzen ezagun, eta Oscar saritara izendatuta egon zen, bera ere joan zen horrela urdinez jantzita, bera ere txapelarekin, bera ere galtzak, trajeak eta gainetik kapa bat. Rihanna aurdun ere oso ondo. Kusi dutu? Ba, ez pentsa. Zizu gustatu? Zait asko gustatu. Nire gustatzen zait? Gustatzen zait beti sorpresa ematen duela, eta hirugarren aurdunaldi hau lehenengo aldiz iragarri duela. Ez da gustatu zaidanik aurdunaldia du, ez? Ez niri bai. Kontua da, arropatzea dela gustatu eta aurdunaldiaren kontuak, pozik ikusi dela, eta orduan ilusioa egin didala, baina bai, labur bilduz, niretzat zalantzarik gabe, atzo irabazleen artean, gizonak, eta bereziki gizon beltzak. Eta emakume beltzak baita ere. Baina atzo bazen gau bat horretarako, eta uste dut guztiz asmatu dutela. Gero, egon dira, ez dakit Gigi Hadid, bera txuria da, ama herberetakoa, aita palestinarra, baina txuria da, eta bera joan zen, beste irakurketa bat egin zuen gaiarena, eta joan zen, oso diseinatzaile beltz garrantzitsu baten inspirazioa hartuta, oso dotore baita ere, baina orokorrean, emakume eta gizon beltzak, Met Galako irabazleak. Goizeko 11:12 minutu entzulio, gure horrengo gonbidatua aurkeztera goaz segituan. Glenn Miller orkestaren Moonlight Serenade honekin, horrengo minututxo egin da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Komunikazioa zaritu behar dugu segidan bigarren kafean. Denbora gutxian presentzia handia irabazi eta bilakaera etengabe eta azkarra izan duen kontzeptu bada. Aldi berean oso zabala izan daitekeena, edo mugatua bezain definitua ere bai. Esaten denak baino, nola esaten denak garrantzia handiagoa hartu duen garaian bizi garela dirudi. Eta ez du zertan, esana izan beharrik. Erakusten dena, saltzen dena, irudikatzen dena, esparru zabala da komunikazioarena. Guk hemen irratian komunikatzea dugu helburu, mezua ondo ulertaraztean omen dago komunikazioaren arrakastaren gakoa. Ozeano zabal eta kaso sakon batean sartuko gara segidan eta lemazei modura komunikazioaren alorrean diharduen Leire Barrero Telleria gomidatu dugu bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri Leire. Egunon, eskerrik asko aukera emateagatik, hemen, zuekin elkarrizketa egiteagatik, eta komunikazioa jartzea bere puntuan, eta baita, komunikazioak azken urte hauetan eukidon garrantzie, islatzea eta hortaz jardundea. Esan dugu komunikazioan aritzen garela, akaso komunikazioan nahi bronkaren botoko digu, saioa amaitu horretik, eraikitzailea baldin bada ongi etorria izango da, Leire, berehala hasiko gara komunikazioa azizketan, baina bigarren kafera etortzen zareten gonbidatu guztiei elkarrezketen hasieran bi galderatxo egiten dizkigu, eta horiek goiurik egingo dizkizu. Eta bietatik bat aukeratu behar duzu. Hori da, bietatik bat aukeratu behar duzu, eta galdera biak botako ditut. Lehenengoa da, ea nola gustatuko litzaizuken edo nola irudikatzen duzun zure hileta, zure funerala.
Gustatuko litzaizuken izatea. Hori da, lehenengo galdera, eta bigarren galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan kontatuko dugu soilik etapa zehatz bat, zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da zein etapa aukeratuko zenuken. Beraz, bi galderak hortxe dauzkazu, hileta eta pelikula, eta zuk aukeratu, bietako zein erantzun. Bueno, ez dira herrixak, Ez interesgarri die, baino... Ez dago, lehenengo hartuko nuke. Lehenengo hartuko nuke, baztak justa horrekoan, lagunekin egon naiz Madriden, eta baten aiona hilda, eta hortaz egon ginen itziten, da horren pixka dauketor. Eta akordaten ez, esan niela, gustatuko litzaidekela zehozi izatea lagunen artean, jenden artean, eta oso sutile, oso elegantea, oso lasaie, ardo batzuk behaiei oparitu, eta tertuli baten hitz egitea, eta momentu honak gogoratu, eta listo. Eta holako hilketa bat gustatuko litzaidak egitea, así que urten. Oso ondo. Espero dut oso urruti izatea, baina bai, holako zeo zer. Lagun artean beti ondo. Leire, komunikazioaren alorrean sartuko gara, lehenik hemen galdetu nahi dizut, zu modaren eta edertasunaren inguruan diharduten enpresekin ari zara lanean, komunikazio ditu modura, Met Galaz aritu gara Goiurirekin, pentsatzen dut komunikazioaren alorrean diharduzularik eta modaren alorra ere gertuko duzularik, Met Gala nahikoa gertutik edo jarraituko zenuela? Bai, baino egia da, nik komunikazioa, lehenengo orduk ez dut mobile hartzen. Hau da, pixkat, bai, nire sektorea edertasuna eta ongizatea da, baino, beti esaten dut ez, komunikazioa baita, ondo daula, baino zuk zure limite jarri barra euskezula, eta nire limite bat, beti ez etela akabo ematen, baina, bentze da, lehenengo ordutan, mobil ez hartzea. Eta gaur indet. Eta trenen liburu batekin etorri naiz. Así que, baina ikusi, pixkat Instagramen kotiatu, porque pertsona naiz eta pixka sartu naiz. Eta egia esan, beti espektakulo bada Met Gala, eta naustez azkeneko urteetan, aldaketa asko eman da, zuek esan dezuen bezala, gizonezkok presentzia asko daukate, behaien jantzik, eta bai. Baina, gero biratuko edo. Leire, zuk komunikazio konstientea, azpimarratzen duzu, hori jartzen duzu balioan, komunikazio konstientea hitz egiten duzunean, zertaz, ari zara? Azkenen, aldera hau iten baziazun duela urte bat gauza bat izango zen, eta hoain beste bada. Ez azkenen, nire ustez komunikazio konstientea da gizaki izatea, ez? Eta azkenen, teknologiak asko ematen digute, azkenen mobilari esker, edozein puntako norbaitekin hitz egin dezakezu, baina baita ere limiteak ez baditugu jartzen, oso dependiente izan gezakete ez, teknologikoki, eta orduan azkenen, horrek ekartzen du, nik esateten horeika hori, pixka tanbalentzatzea, eta azkenen, horreka ez bilatzea, eta punta batetik bestera joatea, ez, eta teknologia pixkat menpe izatea. Gure bizitzan. Eta orduan pixkat hori da, ez, balantza hori lortu, horeka lortu, eta, baino beti esan da, gizaki gehala, eta beti hor daula. Komunikazio ere beti hor egonda, gizakia hor egonden neurrian, komunikatzeko moduak izan dira aldatu direnak, garatu direnak, teknologia aipatu duzu, azken urteetan, akaso, aurreko mende mordo batean baino gehiago aldatu dira, gauzak azkarrago aldatu dira, teknologiaren sarrera edo iriste horrek asko aldatu du komunikazioaren paradigma? Bai, eta azken urteetan, azken 10 urte, 5 urteetan, oraindik eta gehiago ez, inteligentzia artifizialak, pixkat bogandaren terminoiekin, eta sare sozialak, asko aldatu digute bizitzeko era, ez? Mundu mugitzeko modua, bestekiko komunikatzeko modua, eta, horrek ekarri do, nire kasun ikusten beharrezkoa zala
pixka konsientziazio lan hori ez, o paper hori egitea, ez juteko alde batetik bestera, eta komunikazioak ez gu menperatzeko, baizik eta herramienta bat izateko ez. Zuk lan egiten duzun bezeroekin ez dakit, akaso zuregan etorriko dira, Leire nahi dugu gure marka komunikatiboki garatu, akaso beraiek buruan dakarten ideia, ez dakiten ni ari naiz, ezjakintasunetik hitz egiten, bezero baten lekuan jarrita, akaso beraien ideia izango da ez, gauza ondo egiteko bombardeoa, presentzia, gauza bota, egin, eta zuk elkarrezketaren hasieran, zuk zeuk esan duzu, egunaren hasieran, mugikorra ukitiru ere ez duzula egiten alden neurrian. Horre pentsatzen dut, bezeroarentzako hasiera batean nolabaiteko kontraesan moduko bat izango dela. Txoke moduko bat izango dela behintzat. Bai, pixka txokantea da, ez? Azkenen, egia da, ongizate eta edertasun sektorean dauden enpresak normalean, pixkat, ongizate hori zaintzen dute edo pixka konstiente dira, ez? Baina egia da, pixkat, edukatu inbarra daukazu, ez? Baita bezeroa, eta azkenean ikusi behar dute komunikatzeko era asko daude. Enpresa batzuk igual, bombardeoa eta leku guztietan agertzea beraien estrategia da, baina, ongizatea bultzatzen baldin badezu, eta hori, eta zure produktu edo tratamenduen bitartez hori bultzatzen baldin badezu, zure komunikazioko estrategiak baita hori isladatu behar dute, porque azkenen nik esaten den bezala dana komunikatzen do, ez? Eta orduan dana kontu nauki barra daukagu, eta pixka, konstiente izen barra daukagu hortaz, ez? Erraza da, gaur egun aipatu dugu hasieran ozeano zabal batez ari garela, mugikorretik edozer gauza sartzen zaigu sare sozialen bidez garai honetan, erraza da komunikazio konstiente horrekin lekua egitea, ozeano zabal horretan? Ez. Ez da erreza, baino beharrezkoa da. Beharrezkoa eta nire ustez azken urteetan, publiko badau, ez? Zuk esan duzun bezala ozeano zabal badau, eta batzuk nahiago dute, TikToken ezakizen bideo igo estrategiari gabe, edo, estrategia baino, zarata egiteko estrategia batekin, eta beste publiko badago, benetan, beraien helburua dela besteen bizitza hobetzea, ez? Edo pixkat konstientziazio lan hori egitea. Eta, ni naiz oso edo bai edo ez, eta horrelako publikoa etortzen danen, segituen ukitzen dugu harremana, eta besteek, beste komunikazio aholkulariak daude, eta hori oso garbi daukate egia esan. Akaso hartzailearen lekuan jarrita, esan dugu ez, etengabeko bombardeo batean bizi garela, hala ere, zuk nahi duzun hori, edo gustatu zaizun input bat jasotzen duzunean, jendea erreze gerturatzen da, esan edu, jendeak badauka oraindik ere gaitasun hori bombarde horren aurrean, hau dena zaborra bezala daukat, eta hau gustatu zait, eta hortik joan nahi dut. Hori ere hartzailearen nolabait ere lanketa hori egitera bultzatu behar da. Bai, eta zaila da, nik esan dut, baita justo leheno ez, ez dut mobi hartzen, baina metralako argazkiren bat ikusi, eta barazkenen gizakia gara, eta gizakia beti ez dugu egiten esaten deguna, ez? Orduan, baina azkenean hori da, ez? Oreka hori bilatu, gizakia gara onartu, baino, nik adibidez, ez? Beti trenean etortzen ez, hemen dauka despatxua Tolosan, eta trenez etortzen ez, nahi behasein darra naiz. Eta, beti liburu bat sartzen dut poltson. Beti irakurtzen dut, ez. Korreo bat sartzen zait, bestelakoa, ez? Baina batzuetan igual, bakarrik pixkat begirada altxatzen duzu, eta ikusten duzu trenean mundu guztia mobiakin dagoela, eta segituen esaten dut, ez, liburu hartu behar dut. Eta orduan gero hasten ez liburu hartzen, eta konstientziazio, baina ez baldin banez konstientea, izango nintzen, Candy Crushen daren jolasten beste hainbat pertsonak bezalako, ez? Eta azkenean da pixkat gizaki izatea, eta kontu neukitza, hori ondo egin behar dizula zuri, eta beste baita, ez? Askotan, zenbakietara mugatzen da ez, komunikazioa, hainbeste pertsonaren gara iritsi naiz, hainbesteko irismena daukat, akaso horrere badira desereiki beharreko egiturak? Bai, azkenen oso golosoa da ez, edo azkenen beti juten gea, bezerok ez, zenbat jarraitzaile dauzket, o zenbat lortu ditugu estrategia bat implantatzen.
Baina azkenen ez da bakarrik jarraitzaileen zenbakia, kalidadea da. Hau da, azkenen zuk jarraitzaia pilo aukideizkezu, baino gero zure denda onlineen ez duen inorrek erosten. Orduan azkenen horrek ez dauke koherentzia eta gero hori zenbakietan ez da ikusten, eta azkenen enpresak ez dira ONG bat, azken urte bukaeran emaitza batzuk euki bar dituzte, eta orduan, bueno, koherente izan barra daukagu. Eta egia da, edo nire esperientzia da, gauzak ondo egiten dituzunean, gero emaitzak ikusten direla. Ez momentuan, porque bain bizi gara, dana momentuan izan barra daukela, baino pixka luzera gero hori emaitzak ikusten dira, eta izaten dira emaitzak solidoak, ez, enblan ez efimeroak. Tokatzen zaizu, zure bezeroekin asarretzea? Beraiek ideia badaukatelako eta zuk esaten duzunarekin beraiek hasieran tentsio puntua date egoten da hor? Gehien nere buruarekin asarratzen naiz. Egia esan, bezero jatorrak dauzkat, eta, bueno, ikusi detenean nekin zeo zerraroa zegoela, ez da nere bezeroa izan, ez? Orduan, baino gehien bat nere buruarekin. Oda, azkenen, igual oso responsablea naiz, eta beti, helburu batzuk jartzen ditutez, eta orduan, ez iristea horrera, bezeroak ez dit esaten, ez? Edo, komentatu dezaket, baina azkenean gehien bat ni naiz, ez? Aurreko batean, izan genuen hemen musika estudio batean, eta musika taldeekin, ekoizle edo produktore bezala lan egiten duen pertsona bat, eta arke aipatzen zigunez, askotan badagoela hor, harremanean oreka lortu behar bat, hau da, nik hau proposatuko nuke, baina ez dakite musikariak nahiko ote duen, zuen kasuan ere, zuk zure bezeroekin antzeko harremanak izaten dituzu? Bai, azkenean zuk plan estrategiko bat egiten dezu, zure proposamena da, eta gero, beak dauka azkeneko hitza, ez? Enplan, zuk azkenen, zuzea profesionala, baina bea da bezeroa, orduan, beak ikusi barra dauka, eta normalean konfiatzen dute, ez? Azkenen, nigia esan edertasun eta ongizate sektorean urte asko daramatzat komunikazio estrategiak egiten eta lan egiten, eta orduan pixka konfiantza asuntua da. Baina, beti egiten dala, gauzak aldatu behar direla, eta gero baita esperientziarekin ikasten juten zara, ez? Gauza bat ondo juten da, edo ez da juten. Leire, badira alor batzuk, ez dakit, esate baterako, arkitekto batek bere ikasketak egiten ditu, eta bere ezagutza teknikoa behar du, esan nahi dut, inorreztuk bere burua arkitektotzat jotzen, baina badirudi komunikazioa eta horrelako alor batzuetan, kasik edonor izan daitekela, ez? Komunikazioan dakiena edo aditu, zentzu horretan pentsatzen dut aurreko astekoa bezalako, itzalaldia bezalako gertaerek ere, zuk, zure ikuspuntu propio horretatik, ez dakit, amorrua batzutan grazia egingo dizun, komunikazioa ditu bezala horrelako gertaerak nola bizi izaten dituzu, batez ere jendeak zer reakzio izaten dituen ikusitakoan. Bai, azkenean inorrek opinatu dezake, ez? Ematen do, mobil batekin, ordenagailu batekin, komunikazioko karrera daukazula, ez? Edo komunikazioan aditua zehala. Eta, gero horrelako gertaera gertatzen direnean, konturatzen zara, edo gero, ez dela baita egunerokotasunean, azkenen ikasketak ez baldin badituzu eta gehien bat esperientzia ez baldin badaukezu, emaitzak ez dira ematen, ez? Eta orduan ustez hor ikusten dela, komunikazioko esperientzia hori baldin badaukezun edo ez, ez? Eta astelenean gertatutakoarekin, ezakit azkenean izan zan oso txokantea, baina, komunikazio konstienteaz hitz egiteko, oso ondo etorri zaiten, ez? Eta ne ustez, nere bezeroekin hitz egin nun, eta, porque, izan zan kaos bat, bazkenen bezero batzuk dauzkat denda online daukatela, eta pedido asko gelditu ziren hor pixkat ez dakin nun, eta hori dana pixkat antolatu genuen, baina, hor konturatu ziren azkenean, lehenengo goza izan zan lehieri ditu, ez? Eta berze gertatzen zan, eta nola, eta zirten bide eman genezakeen, ez? Leire, zuri irakurri dizut, beste elkarrizketa batean, geratzeko unea dela eta lasai lan egitekoa. Ez dakit, bizigaren garai honetan. Oso zaila. Bai, ez da? Bai, ez, oso zaila da, baina beharrezkoa.
bai, zaila da, baina beharrezkoa. Azkenen oso azkargoatz, gaina komunikazio sektorean oso azkargoatz, sare sozialekin eta abiez bat TikTok bezalako plataforma batekin, bai, azkenean egiten duena da, ba, gure ongizatea ez zaindu, ez? Eta bueno, aukera bada gauzak ondo egitea eta lasai egitea, eta hor sartu nahi dutenak, ba, sartuko dira, ez? Eta sartzen ari dira. Bai. Akaso erresa ez dena da, horretarako tarte hori hartzea, ez? Goazen gurpil zoro honetan, une batean apur bat atera edo albo batera egin, frenoa jarri, geratu eta osnarketa egiteak badirudi trenak alde egingo dizula eta ez duzula gehiago harrapatuko. Bai, azkenean ustez da konfiantza ukitzea, ez? Konfiantza gauzak ondo egiten direna eta zu ondo zaudenean ba, gauzak ateratzen direla, ez? Eta hori da pixkat nire ustez falta zaiguna, ez? Konfiantza eta gero lanketa asko, lanketa pertsonal asko eta zure ohiturak aldatzea, ez? Ohitura txiki batzuk. Nik adibidez orain erloju batekin juten naiz, leheno ez duen erloju batera, ematen beti mobilakin ikusten denbora, ez? Eta konturatu nintzen, ohitura txiki hori telefona bat jarri, leheno egiten genuen bezala, eske dana gainaia inventatuta dago, ez? Baina, bueno, erloju batekin joatera egiten dit, mobila askoz gutxigo hartzera, ez? Eta orduan, azkenen dira, gauza txiki batzuk egiten dutena da, zure ongizate hori, oreka hori bilatzea, ez? Komunikazioarekiko. Hain azkarduan sektore batean, erraza da erosotasunean erortzea esan nahi dut. Nik hartu dut estrategia bat edo bide bat, ondo doakit, baina etengabe garatzen duen mundua da. Tendentzia berria datoz, kasik etengabean, kasu horretan, erosotasunean erortze hori eta funtzionatzen duenari eustea ona da, edo beti egon behar da prest tendentzia berrietara batzeko, eta une batean arriskatu behar da arriskatzeko. Ez, ezin dezu, ezin zea erosotasunean gelditu, imposiblea da, azkenean momenturo egon barrak guazu formakuntzak egiten, tendentziak ikusten, eventuetara juten, ni Madridera askotan juten naiz, aukera daukatenean horrera joaten naiz, ikusten den gauza ezberdinak, implantatzen ditugu, gero baita, azkenen nire burua dijo milaka gauzatara ez, baina azkenean hori da, baina ni beti hola izan naiz, orduan azkenen nire ustez izateko era bat euki barra daukazula komunikazioko arlo batean egoteko. Leire, apurka entrevista amaitzen ere joan behar dugu. Leiba Paris da zure marka, esan dugu, hainbat bezerorekin, ongizatearen eta edertasunaren eta lorrean diarduzula, aurrera begira, zein dira Leireren planak? Egia esan formakuntzak egitea. Ikusi dut esperientziarekin jendeak azkenen komunikazioan hain azkardoan sektore batean behar dutena da eskua eman, baino beraien kabuz ibiltzea, ez? Porque azkenean zuk gauzak ikasten dituzunean eta beti profesional bat daukatuzunean eskua ematen, gauzak ateratzen dira, baino bihotzetik, ez? Eta azkenen komunikazioarekin konektatzeko eta pertsonekin komunikatzeko, azkenik esaten dut beti, komunikazioko kanal baten atzean pertsona badagoela. Orduan hori ezin dugu ahaztu eta batzuetan ahaztu egiten da. Orduan pertsona bat dakidenean, ez? Komunikazioko kanalak nola landu eta nola bideratu, bazkenean pertsonekin erlazionatzen zea eta pertsonekin konektatzen duzu. Leire, bukatzeko, entrevistau entzungo duzu, ea eman dituzun erantzunetan ondo komunikatu duzun edo ez ikusteko, edo ez zara zure buruarekin ainestua? Bai, egia esan, igual duela urte batez, baina egia esan, oaren puntu batean nago, gulan konfiantza hori pixka gehiago irabazten nahi nezela, eta bai. Eta azkenen, seguraski bihar beste elkarrizketa bat izango zen, eta gaur da, así que, entzungo dut. Leire Barrero Telleria, mila esker, bigarren kafera horbiltzagatik, komunikazioaren gaurkotasunaren inguruan aritzagatik, esan dugu oso azkar bilakaera azkarra duen mundua dela, beraz, aurrerago ere bigarren kafe baterako gonbidapena luzatuko dizugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Que bajen tus labios y me callen, si no empezaremos a silbar.
Goizeko 11:25 minutu entzuleok, naiz irratian bigarren kafean aurrera goaz, azken txampan murgiltzeko, anakronismo eta irudimen musikalean, eta tira, etxeko lanak eginda badituzue, aurreko astean entzun zenuten Maialen. Keep calm and bigarren kafea. Laguntza. Zer da hau? Munduko abesti guaiena. Hau da munduko abesti guaiena. Ez da. Ez, baina esaten mani maizuet entzuten nahi gana dela Shakiraren Hips Don't Lie. Eta hau. Etzan hau, baina no pasu nada, balio dit berdin. Hau ere Shakira da galdetu berroen, hau ez da Shakira. Hau ez da Shakira, baina fikziozko unibertso musikal berdinean elkar bizitzen dute. Fikziozko unibertso musikal berdinean. Elkar bizitzen dute, bai. Wow. Horren jakit interesgarria litzateke, jakitea. Unibertso hori zein den? Fikziozko unibertso musikal bat zer den. Kontua da, testu inguru artistiko berdina dute. Naiz eta ez duen ematen, testu inguru artistiko berdina dute. Aurrekoan anakronismoetaz jardun nizuen bezala, gaurkoan irudimenen musikala jorratuko dugu. Eta ematen duena, baino mami gehiago daka, orduan pues... Biskor, juten saiatuko naiz. Anakronismo musikaletan, anakronismo musikalen bilakaerak irudimena ekartzen du, irudimenen musikala ekartzen du. Da, balitzazko gauza bedanak, eta honek sonatuko balu ezakin nola, eta musika teknoan astuko bagenu barrokoarekin, eta fantasiazko mundu bati musika jarriko bagenio, ez? Ateak irekitzen dizki, aurreko astean ez dakit gogoratzen zareten nola, Julen, ez zuetzen den. Ez nengoen. Claro, ez zuetzen den. Gogoratzen ez duten nola zan hartzea, gaur egungo edo orain dela gutxiko musika genero bat, eta nahastea, orain dela ez dakizen bat urte egontzan beste zerbaitekin, ez? Osea, historian zehar elkar bizi ez duten generoak nahastea. Hori baino gehiago dago dela irudikatzea edo irudimena izatea edo imaginazioa izatea existitzen ez diren munduei musika jartzeko. Osea, klar, anakronismotik aratago goaz, urrutiago goaz. Orduan, gaur, hortan murgildu bergea. Kuriosamente, genero eta korronte estetiko ugaritan zatitzen da. Adibidez, Dark Academia, Cottagecore, Ambient Dungeon Scenes, daude hor hitz morrokotu dopila bat. Berez, nik esango nuke komunitate oso handia dutela, ematen duena baino gehiago, baina agian, dakit, igual justu gela hontan ez da ezagunena, baina Dark Academia edo Cottagecore oso erabilgarriak dira. Sareetan hori da, demora guztian ikusten da. Traola Dark Academia eta Traola Cottagecore. Cottagecore, bai. Horrela esan da bai. Cottagecore. Bueno, musika guztiak atmosfera ezberdinak iradokitzen dituzten musika dira, hori fikziozko munduetan zein musika dagoen irudikatzeko. Zuk Dark Academia musika jartzen baldin badezu irudikatu dezakezu, naiz eta zure Ikeako mailan lanean zauden, goal zaudela 19 edo 18 mendeko liburutegi zahar batean ikasten. Horrelako zerbait iradokin nahi dizu. Hortarako musika da. Ez nahi eta nahi ez horretarako, baina horretarako erabiltzen den musika da. Baina, klaro, oraindik pixkat galdera filosofiko bat egin behar dizuet, edo psikologikoare bai, musika edo soinua imaginatu daiteke? Musika edo soinua imaginatu daiteke? Bai. Egoera baterako? Orokorrean. Bai. Nik ere baiezko esango nuke. Nik ere bai. Ba, ezin da. Ezin da. Zeinek dio ez. Hori, karo, eta zeinek dio ez. Kabeka, etortxe gonea. Deitu egingo diogu. Bizite dago? Hainbat azterketa psikologiko daude, demostratzen dutenak,
soinua ezin dela imaginatu. Zergatik, guk soinua prozesatzen dugun moduan, barne entzumena zain naiz, da erreproduktiboa eta ez produktiboa. Alegia, zuk zure barnean entzuten dezuna, lehenagotik entzun dituzunen soinuen oroitzapenak dira. Ordea, ikusmenak bai sor ditzake irudi berriak errealitatean ikusi ez dituzunak. Hori da desberdintasuna. Orduan, konposatzaile batek zerbait berria egiten duenean, berez ez du lehenago existitu ez den soinu bat egiten, baizik eta bere oroitzapenetan dauden soinuak kombinatu egiten ditu produktu berri bat ateratzen. Baina ez da soinu berri bat. Eta bere buruan ezin du soinu berri bat entzun. Esan nahi duzu den asmatuta dagoela orduan? Bai. Entzuten ari garena, entzuten dituguna abesti berriak denak direla, ja existitzen diren beste abestien bertsioak. Ez dira beste abestien bertsioak, baizik eta jada maigainean dauden erraminta horiek erabiltzeko modu ezberdinak, baina ez dira erraminta berriak sortzen hain errex. Eta klaro, batek esan dezake, baina orduan nola evoluzionatzen du musikak, ez? Ze denbora guztien berdina ibaldin magera iten. Fusiotik. Fusiotik, eta baita kultura ezberdinek soinu mota ezberdinak dituzte. Kultura horiek harremantzen hasten dian momentuan, gauza berriak sortzen dira, fusioak daude, ez? Kulturen fusioak daude, eta gero baita ere badaude ausazko gauzak. Zuk instrumentu bati aldaketa teknikoak egiten baldin badizkiozu, seguruenik instrumentu horrek baliabide berriak emango dizkizu, eta baliabide horiek esploratu egin behar dira. Pertsona horrek ikasi egiten ditu horiek, barneratu egiten ditu, beste pertsona bati transmititzen dizkio. Eta horrela musika evoluzionatzen doa. Baina, zuk zure buruan, zure barne entzumenak ezin du soinu bat imaginatu baizik eta lehenagotik dituenak oroitu. Erreproduktiboa da, ez da produktiboa. Oso bitxi iruditzen zait, nola irudiak bai sortu ditzakegun, eta soinua ez. Hori da, ni horrek. Soinuarenak, akaso... Usaimenarekin berdina gertatzen da, ezin dezu usaindu ez dezun usain bat imaginatu. Orduan nola sortu dezakezu ikusi ez dezun irudi bat? Nik ez dut inoiz ikusi gaztelu bat zeruan, baina irudikatu ezaget. Eta musikarena... Hori baina komplexuago behar du izan, ez? Zuk irudika ezakezu... Baina irudikatzen duzu gaztelu bat... Biolin melodia bat tren zarata baten gainetik. Bai, baina nik biolina entzun dut. Hori da, eta gaztelua zerua ere bai. Eta zerua ikusi dituzu. Nik adibidez ez dut elfo bat ikusi inoiz, baina adibidez Tolkienek etzun elfo bat inoiz ikusi, baina irudikatu zitun. Eta deskribatu zitun. Osea, fantasia bai da, pixkat, zure, digamos, terrenalean dagoena eraldatzea, eta existitzen ez diazen kreaturak edo izakiak sortzea. Eta hori ez balin bada irudimen lan bat, ez dakit zer dan. Ordea, soinuarekin, de hecho, hau komendatu behar nizuen, literaturak adibidez baliabide ezberdinak ditu fantasiazko munduen soinuak deskribatzeko. Ze, klaro, zuk ulertzen balin mazu, zaudela mundu baten, fantasiazko mundu baten, nun hemengo arauak ez dian betetzen, soinuaren arauak ere ez dian nahi eta nahi ez bete behar. Edo soinu mota berdinak ere ez dira nahi eta nahi ez existitu behar. Ordea, ez dituzte inoiz zehazki deskribatzen onomatopeiak erabiltzen dituzte, antzekotasunak edota metaforak. Ezin dituzte deskribatu, zezuk, gainera soinua zerbait intangiblea izanez, ezin dena harrapatu, fantasiazko mundu batean, intangiblea dan zerbait deskribatzea, benetan zaila da. Benetan zaila da. Ni behar dut kasko bat, ze burua estan da egiten ari zik. Badakit gai nahiko sakuna dela, baina bai, soinuaren imaginazioa erreproduktiboa eta ez produktiboa. Orduan, literaturako askotan egin ditu hainbat trampatxo txikiak, irakurleak bete dezan, edo imaginatu dezan utxune hori, oroitzen dituen soinuekin. Adibidez, euritanta kristalezko soinuak bezala erortzen, kristalezko edalontziak hautsiko balira bezala entzuten zan. Irakurleak entzun du, kristala hausten. Baina, klaro, ezin dezu deskribatu zehatz-mehatz nola den fantasiazko mundu baten soinua. Metaforak edo antzekotasunak erabili berdia. Hola, kuriosidade bezala.
eta gero baita ere, pues, badaude, adibidez zinean, fantasiazko pelikuletan egiten den musikak, irakurle batek egiten duen lana egiten du. Fantasiazko pelikuletan zuzenean, kompositore bat dago, kontekstu musikal bat ematen diona, adibidez, pues ez dakit oso ezaguna da Howard Shore, El Señor de los Anillosen, pues zuk entzuten dezu The Shire, edo entzuten dezu Uruk-jaien musika, eta bi kontekstu oso desberdin entzun ditzazkezu, irudia guztiz jantzten dutenak. Eta soinuak ematen dizu informazio asko irudiaz gain. Irudiarekin batera soinuak ematen dizu informazioa. Deskribatu egiten dizu baita ere. Hori pelikuletan gertatzen da adibidez. Eta gero baita ere badaude sinestesiak eta metafora gurutzatuak. Adibidez, mendiatatik zetorren oihartzun hotz bat entzuntzen. Oihartzun hotza. Claro, oihartzun bat ezin da hotza izan. Neguan hotza ingo oihartzunen, Opa! Baina irakurlearentzat da modu bat soinua deskribatzeko beste zentzumen batzuk erabiliz. Horraitik esaten dizuet, benetan zaila dela soinua imaginatzea. Benetan zaila da. Eta beste zentzumen batzuei egiten zaie referentzia, edo irakurleak edo ikusleak dituen oroitzapenei egiten zaie referentzia soinua deskribatzeko. Ulertzen da honaino, gutxi gara? Lodia da, masa lodia gaur, ondo, baina... Baina interesgarria iritz, ez da. Ez interesgarria da, ez dut kontakorik esan baina baduela berea, Orantzarekin egindako ogia, ez da? Hori da. Adibidez, Wagner, ez? Hasieran jarri dizuedan Wagner zan Valkirien zatitxo bat. Wagner izan zen lehenengotariko artista irudimen musikala eta fantasia espekulatiboa uztartzen. Nibelungoen eraztuna, danok ezagutzen dugu El Señor de los Anillos, baina horren, zuk ere ez? Nik derrigortuta ikusitut lehenengo bi pelikulak, hirugarrena geratzen zait, ikusiko dut. Nik zero patatero. Nik ere ez. Nik bat edo bi bai. Nik badakit pena merezi dutela, eta hemen dagoen pertsona batek baitare berdina esango luke, hirugarrena falta zait ikusiko dut noizbait. Eta irakurria egian ere, zemenetan liburu potentak dira, baina Nibelungoen eraztuna Wagnerrena oso garrantzitsua da honi, inaugurazio bat ematen. Izan ere, Nibelungoen eraztuna da tetralogia bat, ez da triologia, bizik eta tetralogia, 25 urtetan zehar idatzi zena, eta da hori tetralogia operistiko bat, eta lehen fantasiazko saga musikala dela esaten da. Opera bat bestearekin lotuta doa. Narrazio oso luze bat, 25 urtez egindakoa, antzoki bat eraiki zitzaiona, ontaz hitz egin iztuen uste eta horreko denboraldiko bukaeran. Unibertso propioa sortuzun, world building deitzen zaiona, eta barne unibertso hontan makrorrelato bat dago. Osea, mundu oso bat deskribatzen dizu, bere pertsonaiekin, mitologiarekin, simboloekin, tokiekin, hizkuntza musikal berezi batekin. Eta gainera Wagnerrek erreferentzia bezala mitologia germanikoa eta nordikoa uztartu zituen, batu zituen, idazle batek egingo lukeen bezala, historia original bat sortuz, baina Wotan azaltzen da, dela Odin, azaltzen da Siegfried, azaltzen dira beste asko Valkiriak, direla nordikoak, eta bar. Orduan batira, hori alde batetik eta bestaldetik, musikan hizkuntza espekulatibo modura erabiltzen da, legia, leitmotiv kontzeptua, zuk entzule bezala, zeinbait esaldi musikal entzuterakoan, estenan dagoen informazioa ematen dizu. Aurre ikusi dezakezu, aurre entzun dezakezun zer gertatuko da. Adibidez, orain entzungo deguna dira erraldoien melodiak.
entzuleak hau entzutean badaki erraldoiak datozela, naiz eta ez dituen erraldoiak eszenan ikusten. Lehenago erreferentzia egin zaielako. Tetralogia hontan zehar guztiak dauka melodia bat, beretzat. Guztiak, pertsonaiek, sentimenduek, tokiek, akzioek ere bai, urreak adibidez bere melodia dauka, horrelako gauzak ez. Honi deitzen zaio leitmotifen erabilera eta osotasunari, aldeten hitz hau esan, Gesamtkunstwerk, oso hitz komplikatu alemanez, Gesamtkunstwerk, dala arte totala. Horrela deitu zion Wagnerrek, nun narratiba, estenografia eta musika batera doazen historia bat kontatzeko, eta musika unibertsoaren parte da. Osea, guk gure bizitzetan zoritxarrez ez daukagu banda sonora bat gurekin datorrena. Ez? Osea, ni oinez noanean ez dago musika. Ez bali bat nik jartzen, baina nerekin ez dator, nere unibertsoan ez dator musika nerekin. Ordea, planteatzen dena da unibertso hauetan musika ambientearen parte dela. Bai? Bai, ulertzen dugu? Airean dagoen zerbait. Bai. Triste jartzen ari naiz. Ezin dugu musika imaginatu, kaletiko inezoa zenean ez dago unibertso musikal bat gure inguruan. Baina hori jabazenekin, ez? Dago Wild Track festa bat. Entzuten dituzu kotxeak, entzuten dituzu kalearen hotxak. Bai. Baina... Nik imaginatzen dut, jende ikusten dut oinez eta imaginatzen dut abesti bat bakoitzarentzat. Claro, bai, baina ja existitzen den abesti bat. Osea, ez da abesti hori pertsona horrentzat sortu dela, ez da? Ez. Claro, hori da, hor dago desberdintasuna. Bueno. Yuri, zure atxekabea konpontzeko, dena konpontzen dugu kroketekin. Bueno, bai. Kroketak. Bai, korketak. Nik uste aztoratu nahuela Hips Don't Lie abestiaren bertsio... Osea, ni benetan gehiago gustatzen. Elfiko horrek, eta ordan... Elfiko ez, Ni nago prest, arrazoia emateko ia guztian gaur, eta asumitzeko, enaizela gai erabat barneratzeko, baina saiatzen nahi zulertzen esaten duzuna, baina Hips Don't Lie horren bertsioa ona dela, hori ez dut erosiko, ez da kroketa dozena batekin nien. Alko nuke justifikatu, baina... Etzen nuke justifikatu. Hor borroka izkorarekin. Vale. Bueno, gainera badakizute introa plagio bat dela, ez? Asko guztaz ezkin nahi plagiak. Bai, Shakiraren intro hori plagioa, salsa... Melodia hori? Bai. Ez, hasierakoa. Hori, ez dakidan salsa batena... Hori uste salsa baten introa dela, horrelako zerbait. Nere buruan... Hoi beza besti bazan? Ez, nere buruan salsak zeuden hor. Bale. Baina, uste ja lehenagotik existitzen zen salsa baten plagioa dela, uste. Baina, bueno, bakit gaur denbora gabein izela geratzen, baina, bueno. Zuek sinistu jazue, ino aldegu hau urrengo asterako utzi horrela eta garatzen bukatzen dizuet. Ze hor bukaeran, dakaten tostoia berez aldet gehiago garatu. De hecho, hor labur bildu ginun. Di eta irudimen kolektiboa? Bai. Ze uste ez duna baino garrantzitsua da. Kontua, nik pixkatola labur bilduz. Osea, nik planteatu nahi dizuedana da, eta ian urrengo astean garatzen bukatu dezakeguna da, Shakira bardcore estiloan. Bardcore da bardoek, erdiaroko bardoek eta juglarek egingo zuten musikaren estiloan, da anakronismoarekin eta irudimenarekin jokatzen duen zerbait. Zergatik, zezuk Shakira erdiaroan kokatzen duzu, hori anakronismo bada, hori bat. Baina bigarren aldetik, guk ez dakigu, ezin dugu jakin gaur egun berez nola sonatzezun erdiaroko musikak. Orduan hor irudimen ariketa badago. Eta gainera irudimen kolektiboaren ariketa badago. Ze fantasiazko munduek eta fantasiazko musikak konbentzionalismo kultural batzuk ezarri ditu, bazuk tambor batzuk entzuten dituzunean, badakizula ejerzito badatorrela, edo gerra badatorrela, edo arpak eta entzuten dituzunean, baso magiko batentzuk badakizu daudela amabitxiak, daudela elfoak, eta horiek konbentzionalismo kulturalak dira, konkretuki oksidentekoak, mendebaldekoak. Orduan, Shakira jartzea erdiaroko estiloan, bai, konbentzionalismo musikal batzukin dator. Eta Wagnerrek ezarri zituen konbentzionalismo horiek hasieran entzun ditugun erraldoiekin adibidez. Soinu grabeak, soinu menorrak eta perkusio asko erabiliz. Hortik doa asuntoa. Unibertso berdinean daude biak. Ze konbentzionalismo kultural batzun barnean daude.
Eta adibidez, El Señor de los Anillos edo fantasia pelikula Disneyrena, edo El Mago de Oz, edo Las Crónicas de Narnia, edo Harry Potter hor fondoan entzuten ari geana, dia artearen historian zehar, zenbaitola hito kultural, izugarrizko inpaktua izan dutenak gizartean, eta bertan gertatzen diren ezaugarri estetikoak, edo bertan ematen diren ezaugarri estetikoak, estrapolatzen dira edo kanporatzen dira gero publikoak dauzkan imaginariora. Horraitik, adibidez Dungeons and Dragons jokua, dela 80ko hamarkadakoa, osea, ja baditu urteak, oso garrantzi... Esan? Kontuz, Zer? 80 hamarkadarekin kontuz. Barkatu. Bueno, baina baditu urteak, ez? Bai. Esan ez, joku bat da, urte Jokuak eta 3 julen baizkia urteak. Barkatu. Mendea, 3 arte. Mende pasatxo. Bueno, baditu, osea, badaukaia nahikoa, ez dakit, historia, jokalariengan eta baita ere jokalariak ez direnengan, digamos, ideia aurretik egindako ideia batzuk ezartzeko. Egia guztia irudimen ariketa bat dela, guztia da irudimen ariketa bat. Baina hori, kontuan eukita musika ezin dela imaginatu, oso kuriosoa da nola fantasiazko munduetan, hemengo musika trasladatu dugu, eta kodigo batzuk ezarri ditugu. Nola tamborrak, gerra. Arpa, amabitxiak. Eta horren ardura neurri batean, 19. mendean Wagnerrena da. Hori da. Bueno, 19. mendean sortu zuen Wagnerren musikaren... Wagner bakarrik ez, adibide gehiago ere badaudez, badago musika programatikoa deitzen dan korronte oso bat, denbora luz ez egondana, eta irudirik gabe fantasiazko munduari musika jarri zaiona. Bale, ze ematen du honek guztiak orain ondorio bezala, Julen, Goiuri. Zuek zaudete lagunekin konversazio batean. Bai. Eta agertzen da, El Señor de los Anillosen musika hortiz. Badakizue, Wagnerrek 19. mendean egindako musikatik gerora imaginario hori guztia hartu eta badirudi pioa dakizula gozetaz, baina. Erantzuna, nire kasuan, euna isilik hartaur. Baina, ondori, nahiz ez Maialen, osea, badago hor, ondorio pixkat lurtiar bat egiterako orduan, eta entzulei nolabait aula burbiltzeko, bueno, Wagnerren musikak sortu zuen, nolabait, abia puntu bat edo, gerora egin dugun sortze imaginario horretan, erramintatzuk izateko. Zergatik, gure garunak ezin duelako sonidoa musika imaginatu. Triste nagoen horrekin. Zuan hipozik nago, zerbait ulertu. Maialen Tellabide agurte egin zaitugu eta D&D eta irudimen kolektiboa datorren asterako utziko dugu, baina Dragonborn honekin, Jeremy Souleren honekin, egingo ditugu rengo 2 minutuak, eta gure entzule jakin behar dute. Amabietan informazio iritsiko dela ona, naiz irratira, Maialen eskerrik asko. Aio. Julen Goikoetxe Arbegozo, datorren aste arte ez, ostiralean... datorren aste arte. Bueno, ostiralean datorren nahi boli moduzu? Ez, uste nuen emakumezkoen itzulia bazetorla, baina datorren bai bi aste buru barru izango da, eta hemen... Beste aste arte bat gutxienez geratzen zaigu. Etxe honetan ere kontatuko dizuegu, beraz, ibilira sai. Goiuri zeizarandia, bihar arte. Ni mentxe egon naiz. Bihar Pablo Zurutuza gurekin, hola jentzi arte dator gainera, gure elkarrizketa akustikora. Sarraskia prestatu alduzu. Gure lankide bati esan diot, bihar o.i. dator, eta esan dit, ze izen raroa, ez? Entzuleo, bihar arte ondo izan. Aio. Keep calm and bigarren kafea.